Arratsaldeon, kamaraz beste aldean zaudeten guztioi, Iratz, eta ongi etorri noski Iratzar kafera. Iratzar kafe honetan usaian den bezala, edo ohikoa den bezala, zalantzak, gogoetarako gaiak, edo gaurkotasun handia daukaten gaiak, tratatzen ohi ditugu. Eta gaur tratatuko duguna, hoietatik asko du. Edo hiru aipatu ditu da hiru elementu hoietatik badu. Iruditzen zaigu oso momentu garrantzitsu batean bizi garela, batetik pandemiaren ondorengo garai batean bizitzen ari garelako eta pandemiaren ondorengo honek segurazki epe ertainera sakonezko aldaketak ekarriko ditu eta batipat egitura aldaketak ekarritzazke ere bai, jadanik batzuk somatzen ari gara. Eta gero daukagu gai bat erantzi zaiona orain bizi dugun egoera honi. Eta gai hori da Ukrainiako gerla. Eta beraz gaur Ukrainiako gerlaz hitz egingo dugu. Zer gertatzen ari dan Ukrania, zer nolako agertokiak defini ditzazkegun aurrera begira, ze ondorioak nazioarteko ordena aldatuko den edo ez. Hori deneta hitz egiteko gaur gomitatu dugu Txente Errekondo. Txente Errekondo nazioarteko analista da eta berarekin solastuko dugu. Beraz, lehenbiziko galderarekin hasiko gara, bera luzatuko da pizka bat eta gero egingo ditugu galdera motz eta labur batzuk, bai? Beraz, lehenbiziko galdera, Txente. Nola heldu gara gerla honetara? Zeren, supuestamente, inork ez zuen espero gerlaren hasiera eta gerlaren aste horrek harrapatu gaitu. Bai, bueno, netza klabea da guda hotzearen amaiera. Klabea da, zeren munduko ordena desagertzen da, erreferentziak askok erortzen dira, eta bi potentzia nagusien arteko oreka bertan bera gelditzen da. Geroztik, ba ikusi dugu, ez? Ba, mundu unipolar batean kokatzen ginen, une estatu batuaren nagusitasuna orokorra zan esparru guztietan. Horrek ere, eman zion bere momentuen estatu batuari ba, arroputza sentimentu bat, eta bueno, naturaltasunez, junda jorratzen haien interespean eukizuten politika. Zergatik orain guda honetan kokatzen gara? Bueno, azteko Europan da alako, oso larria da, Europan da, egon direla adierazpen asko esanez, ba, bueno, mende berri honetako guda edo gatazka potenteenetariko dala, bueno, izango da segurazki, ez dut uste izan dena, iraketaz daukagu asko hitz egiteko, baina egia da, eta zergatik hemen momentu honetan, ez? Ba, bueno, Ukraina bera, ikusten baduzu mapan, Ukrainaren tamaino zein den, nun kokatzen dala, eta horren inguruan, ba, nik esango nuke krisi desberdinak bat egin zutela. Bata da Ukraina bera, ez naiz hartuko gako historikoetan edo hizkuntz edo erlijiotaz, horretarako irakurtzeko toki asko topatuko dituzue, baino bai estatuaren kontzeptzioa. Han jorratzen dira azken urtetan bi tendentzia, bata da zentralista, hau da Ukraina bakarra, eta beste bat izango zan agian etorkizunerako edo osatzeko beste realitate bat, federalista. Eta horregatik agian hobeto ulertzen da ikuspegi politiko batetik bi tendentzia ekialde eta mendebaldeko Ukraina horretan. Esan da beste gako historikoak eta hola babaudela. Bigarren gako edo izango zen historikoki ere ba, Ukraina eta Errusiaren arteko hartu emanak. Hartu emanak, onak, txarrak, irakurketa desberdinak, segun nundik, Kievetik edo Moskutik, segun nolakoan den, eta adibidez, ba, bueno, adibide oso garbia da, Krimearen afera. Gogoratzen bazarete, berez Krimea historikoki esku askotan pasadala, baino azken urteetan Errusia izan zala, Soviet Batasunaren garaian opari bat izan zan Ukrainarentzat, baino bueno, berriro ere berreskutatu du Errusiak. Ez bakarrik ikuspegi nazional batetik, baizik eta geopolitika San Sebastopoliko portua klabea da, ez, haien armadarentzat. Eta Errusia eta Ukrainian ere egon direla askotan harreman ekonomikoak, oso importanteak.
Egia da, ez da anekdotikoki ikusita gakoa zein den, ez, eta zenolako istiluak sortzen ari direla, baino ukrainarrek ohitura txarrak ere izan dituzte. Hau da, zorrak ez ordaintzea eta gaz eta energiaren inguruko akordio ekonomikoak askotan, ba bueno, saiakerak egon direla Moskuren aldetik kobratzeko benetan dirua, zeren ez dala egon, ez? Eta orain Minskeko akordioarekin ba gauza bera, ez? Pero bueno, hori aparte, anekdota horren aparte, ba bai ikusten dela Errusiarentzat lotura importantea eta ekonomikoki lotura izugarria izan dula. Maidan famatua, 2013-14 urte famatu horretan iristen garenean, ikusten dela oso ondo nola maigaineratzen dela politika multivektorial bat. Bai Ukrainian eta salto eman da, ez, nazioartetaz hitz egiten dugunez, ba adibidez Asia Zentraletaz, Kazajastan ikusi duguna, ez? Holako gobernuek erabiltzen dute beti politika nazioarte maila multivektorial. Jokatzen dute a tres bandas, hola esan da, ez? Haien interesaren arira, badakite haien ahultasunak zeintzuk diren eta potere nagusiren artean ba jokatzen dute haien kartak. Eta Ukraina horretaz ere, ba oso jaioa izan dela, bai mendebaldei begira eta baita ere Moskurei begira. Baino aipatu urtetan maigainean zegon akordio bat, zati bat, hau da, negoziaketa ekonomikoak egiterakoan akordio bat Bruselasekin eta beste bat Moskurekin. Zer gertatu zen? Ba, Europar Batasunetik jarri zuten baldintza bakarra, eta zen, edo gurekin, edo ezerrez. Eta gero etorri ziren gatazkak, ez? Orduan, aipatutakoa, Ukraina estatua bere nortasun estatala zenolakoan, Ukraina eta Rusia, eta gero daukagu beste gako bat, eta da, Errusia, NATO, Estatu Batuak, Europar Batasuna, hau da, aktore nagusiak gaur egun nolako katzen diren eszenatoki honetan. Esan dut guda hotzaren amaiera importantea dala. Gogoratzen bazarete, Gorbatzoven garaian, bazegoela, irakurketa nazioarte mailan realista ditzen zena, ba, pixkat berformulatzeko mundua. Mundua bake gintzarako edo bakerako osatzeko egitura berri bat, ba nun Rusian ere posible zala kokatzea ba, esparro aman komun batean. Baino, bueno, Estatu Batuetik erabaki izan estrategikoki eta Estatu Batuarrek askok eta askok aipatuta kristonak atza izan zala, ba, Errusia bere ganatu baino, ba, Errusia baztertu zen. Putinek esan du, humilatu sentitu zirela eta abar luze bat, ez? Orduan, ikusten dela eta badaudela aspekto batzuk. Bata izan zen, aipatutako Jugoslavia ohiaren inguruko gatazka, Errusiaren egoera oso ahula zen, garai hartan, ikusi esan genuen Txetxeniaren inguruko ere ikamikak, ikusi egin zen ere, ba, Jugoslavia desegiten denean, ba, Errusiaren jarrera zen izan zen, dialektikoki, ba, kontra baino praktikoki, ba, ezin zula ezer egin, etorri zen iraiak 11, famatua, lehenengo momentuan ba, Errusiak bat egin zuen Estatu Batuekin, kolaborazio militarra, estrategikoa eta bar. Baina gero, etorri zen Irakeko kontrako erasoa, 2003, ez naiz gogoratzen noin datak, pero bueno, ikusten da argi eta garbi, han ja Errusiaren papera aldatzen ari da, ez da fidatzen Estatu Batuetaz. Eta ez dela fidatzen, zer azken finean ikusten du Saddam Hussein bere gabezi guztiekin, ba, sentidu batean aliatu ekonomiko-politiko posible zen Errusiarekiko. Eta inbazio ematen denean, ba, galtzen du aliatu edo behintzat negozio horiek, armekin, petroliorekin eta bar. Gero etorriko zen, udaberri arabiar famatua, nun, Libian ere errepikatzen da kasuera. Claro, iristen da 2008 urtean, klabe, paradigma aldaketa bat ulertzeko. Eta paradigma aldaketa hori da Georgiaren guda azkarra. Eta da Ukrania 2, edo Ukrania 2. Ze gertatu zen, gogatzen naiz, urte horietan justu Georgian egon nintzen eta kalean ikusten nuen, ba, leku guztietan Europar Batasuneko ikurrak, NATOren ikurrak ez ziren ikusten, baina Europar Batasuneko ikurrak nun nahi. Hau da, presidente telebistan azaltzen zenean, Europar Batasuneko ikurra atzean, eta nik galdetzen, baina zuek ez zaudete, ez, Europar Batasunean. Ez, baina, bueno, dida batean egongo gara. Eta, klaro, dida batean hori da, eskaini zioten Europar Batasuneko komatxotartean kide izatea, NATOko kide izatea, eta ausardia erakustea Errusiaren aurrean, Egozetia eta Abjasia, bi Georgiako zonalde de facto independienteak bere ganatzea. Eta era jun ziren tropak, 2008 urtean. Baina Errusiaren jarrera aldatu zen, eta bi egunetan, bueno, txikituzun Georgiako
ejertzitua, Gori hirira iritsi ziren errusoek, eta, bueno, araño. Baina ja, aldaketa importantea. Eta gero etorri da, ba, bueno, ikusi izan dugun Siria inguruko afera, gauza bera, Errusiak parte zuzena hartu du, asko aipatzen dute Ukraina ulertzeko Siria ulertu behar dala, hango gatazka eta hango laborategia Moskurentzat, eta hori izango zen gutxi gora bera hirugarren zati hori gaur egun iritsi arte. Paradigma aldaketa. 2008, OTAN, NATO, Europar Batasuna, Errusia, movida guzti horietan. Eta gero baita ere ulertu behar dela munduan zehar ematen ari ziren mugimenduak. Mugimendu asko. Mugimendu gehien bat, orden berri batera goazela aspalditik esaten digute. Esan dut, mundu bipolarra gudautzean. Unipolarismo hegemonikoa, estatu batuetakoa, hortik aurrera. Eta ja, azken urteetan, hitz egiten da multipolaritatetaz. Hau da, BRICS ez direnean, argi dago Txinan dago, eta Errusia ez da 2000-garren urteko Errusia, ez da Soviet Batasunaren potentzia, baino bai beste pisu badu. Eta hori ere kontutan hartu behar dela munduan zehar sortzen diren gatazketan eta fitxa mugimenduak. Ez da joku bat, baino baita ere badago geopolitikan olako estrategia desberdinan, ez. Berez, hori dana ikusita, nola iristen gara gaur egungo egoeraz. Bueno, asko aipatzen dute, aitzakirik ez dago, niretzat. Ez Errusiaren aldetik, ez NATOren aldetik, ez Europar Batasunaren aldetik, ez dago aitzakirik olako egoerara egoteko. Baina horrek ez du esan nahi, ez dala izan, alde batetik eta bestaldetik, mugimenduak oso arrazionalak. Bakoitzaren estrategiaren barnean kokatu behar dela. Eta hori da saiatu behar duguna topatzia, edo gutxienez ulertzea, ez da erresa. Putinen mugimendua izan da, sorpresa ikaragarria denontzat. Bueno, estatu batuentzat kenduta ematen dula, zeren haien zerbitzuek, holako informazio omen zuten. Ez genuen sinisten, baina gero, bueno, bihurtu da errealitatea. Baina hemen badago holako marra potoloak ulertzeko, ez? Eta bata da segurtasunaz. Hitz egin behar dugu segurtasunez. Gero hitz egingo dugu segurazki segurtasun esparrutaz. Oso arriskutsua da termin hori, baina geopolitikan onartuta dago. Potentzia handiek badaukate de facto, realpolitiko horietan, segurtasun esparru bat osatzeko. Ez noa Kubaren gaina, gobatzen zarete, misilezen krisia nola izan zen Kuban, ze estatu batuak behar zuen bere patio trasero, deitzen dena, Errusiak ere onartu behar zaio, realpolitika horietan, baloako esparrua, segurtasuna. Eta horretarako sortu behar da, eta argi dago, sortu behar da arkitektura bat. Alde batetik, estatu bat segurua sentitzeko, eta era berean beste estatu bat erasotzeko. Hori kontzeptu bezala. Badago beste puntu importantea eta da demokrazia. Mendebaldeek erabili du demokrazia kontzeptu liberala bere ganatzeko estatu desberdinak. Engantxe, ikur engantxe bezala. Eta ondo atera zaio. Gero errealitateak besteak izango dira. Eta hortaz ere, nik uste dut, segurtasunerekin batera demokrazia kontzeptutaz hasi behar garela eztabaidatzen eta hitz egiten. Demokrazia errepresentatibo, ordezkaritzarako demokrazia, edo parte hartzeko demokrazia, adibidez. Edo Txinan eta Errusian ulertzen dute komatxo tartean haien demokraziak. Osa, demokrazia kontzeptu oso zabala da. Eta gero, hau ulertzeko ere, badago gako oso importantea eta da. Aktoren, hirugarren aktoren, edo aktore guztien, barne prozesuak. Ukraina argi dago, zein da, hala edo nola, bere egoera, ez? Banaketa, eskualdeko banaketa, errepublika matxinoak, bi tendentzia, bueno, ikusten da, eta horrek baldintzatzen du ere bere jarrerak. Errusiaren kasuan, hauteskunde arazoak ez ditu, Putinek kontrolpean, haien neurriaren bitartez, dauka hango gizartea, gabezi guztiekin, baina ez dauka hainbeste arazoak horregatik, nire ustez, ausardia izan dula hori egiteko, eta gero dago Europar Batasuna eta Estatu Batuak, eta Estatu Batuek ere jokatzen dituzte haien kartak, eta haien kartak dira haien interesak. Eta haien interesak da, momentu honetan orden berri bat sortzen ari den bitartean, guazen baldintzatzea
Errusia eta Txinaren arteko demagun aliantzak edo esparru berriak. Nola? Ba, Europan jartzen dugu zentralidade bezala berriro eta gatazka potolo batekin, eta gatazka hori da Ukraina. Orduan, barneko tirabirak oso importanteak dira, barneko realitateak, eta guri gu gertutik daukagu, ez? Estatu Frantziako hauteskundeak direla, eta nere kokatu behar dela Macronen jokaldiak. Edo Alemaniaren erantzuna, gobernu aldaketarekin, Merkel desagertzen da, ordu, horiek dira gakoak, ez da Twitter kasu bat, 140 karakterekin emateko, baina nik uste etola igual kokatzen dugu gaur egungo errealitatea. Eta orduan, errealitate hori esan da, Ukrainian ematen dira, esan dezakegu, bi fase importante, bata da 2014an garatzen dena, eta hor ematen dira akordio batzuk zegoen talka gainditu alizateko. Hoiek ziren Minskeko akordioak. Eta Minskeko akordioek badaukate bi fase, lehena porrot egin zuena, eta gero 2015an sinatzen da, sinatzen dute gaur egun Normandiako laukote direnak, alegia Frantsestatua, Alemania, Errusia eta Ukraina, eta hori dena egiten da esla edo osteren txapelapean, ez? Eta, bueno, uste dute 15 puntu direla, trompatzen ez banaiz, baino lau edo batzuk aipatzeagatik ditugu tanke eta nola da, armategi pisatuaren kentzea, preso politikoen askatzea, eta hirugarren elementu importante izan zen Ukrainiako erreforma konstituzionala abiatzea. Hori dena zergatik pikutara dihoa, zen duela bederatzi urte sinatu zen, akordio horiek ez dira respetatzen, akordio horiei badirudi ez aila inori inporta, zen gaur daino ez ditu bazterrak nola esaten da, astindu, eta orain zer gertatzen da. Akordio horiek gaurko daitezke, gaurkotzen aldira, edo ja ez dago buelta, atzera bueltarik. Zertan gaude? Bueno, espekulazio garaian gaudenez zaila da, ez? Aurreratzea, jakingo banu, ba, segurazki loto, baino gauzak importante izango zen, baino bai, netzak klabea da, eta parametroiek dira, ez? Azken finean, akordio batera iristen da, laukote horietan, oso bitxia, adibidez, Donbasek eskualdeko republika matxinatuek ezin zuten parte hartu, Kievek ez zut nahi. Eta orduan, Errusia izan zen parte hartu zuena. Eta akordioz hori baipatu duzuna, ez? Alde batetik, armak isiltzen dira, eta horrekin batera, armaren inguruko akordio bat dago. Gero, bigarrena, izaten da presoren eta baulako egoeraetan daudenak ere baskatzea edo baita ere elkartrukatzea, zean preso bi aldetan egon ziren. Eta hirugarren puntua eta da nagusia, hau da, aldaketak konstituzionalak eman behar ziren Kieven. Hemen, nire ustez, ardura danak. Ez dut esango noren kulpa nagusia izan dela, baina denek izan dute bere puntua. Eta oso importante izan da, aldaketa konstituzionalaren aurrean, gaur egungo presidentea, ukrainarrena, iristen denean, iristen da poterera, esanez, edo gobernura, ez dakit potere posible da esatea, baina iristen da promesa batekin, hau da, bake bide hori jorratuko zula. Eszenatoki berri batean kokatuko ginela. Gero egon ziren presio deiak auskalo zer, baino ez zan bete. Eta Kievek ez zuen bete inungo urratzik aldaketa konstituzional honetan irtenbide bat jorratzeko. Eta oso erresa zen, askotan noin esaten dugu, ez? Donbaseko eskualdeko hiritarrek errusoak dira. Haiek ez ziren danak errusoak sentitzen. Jatorriz bai, baina haiek nahi zuten Ukrainia batean egotia. Horregatik hasieran esan dudat, importantea zela konzeptu hori, ze estatu mota nahi zuten bere garaian. Eta horrekin batera, beste urratza zan, onartzea autonomia, lehenengo fasean, hizkuntz eskubideak eta olako segurtasun sozialak ematia ekialdeko biztanleei, baina bueno, urteak pasa direla eta ez da ezer gertatu. Galdera da. Zergatik Estatu Frantziarrak eta Alemaniak ez direla egon parteei pixkat implementatzeko presioia egiten.
ba, segurazki, ba, egon garela, edo egon da, Europar Batasuna, beste aldera begira, ba, ostuta zegon gatazka. Gatazka horiek asko daude munduan zehar, kongelatuak deitzen direnak edo lakoak, ez? Orduan, gatazka gainera batzegon. Horregatik askotan noen esaten dutena, guda hasi dela, ez, guda batzegon. Gaizki itxita zegon. Baina etorkizunerako, nik uste dut, momentu honetan Minsk akordioak apurtuta daude, baina ez dago beste formularik. Hau da, militarki deseskalada bat, akordio bat, eta horrekin batera, atea iriki negoziaketarako. Mai batean, nun segurazki berriro aztertu behar dela zenolako irtenbideak. Ze espekulazioaz hitz egiten baldin badegu, posible da, pentsatzea, ba, jo, Kieveri interesatzen zaio Krimea eta ekialdeko bigune horiek independientek edo Rusiapean egotea. Azken finean, Ukraina bere etorkizunean, errealitate oso homogeneoa izango zen, eta ez du demokratikoki, inungo arazorik, ba, Europar Batasuna edo NATO-n sartzeko. Hori ez da momentu zematen, baino posible da. Eta han bai irikitzen da zeharo abaniko bat. Minsk edo beste izen batekin lortzen bada edo bideratzen bada akordio bat, baldintza batzuk. Eta han bai potere nagusiek jokatu behar dituzte haien kartak. Baino izan behar dela negoziaketa realista, baino baita ere betetzeko sinatzen dana. Bestela iruzur berri batean kokatuko garela, eta normalean gatazkak gaizki izten direnean, berriro sortzen direla. Han dago, lehenengo gerrate mundiala eta gero Alemaniaren gertatutakoa, eta olako gauzak, ez? Berez, hori historiak esaten digu. Goazen ondo aztertzea, zen olako bide, ea Minsk iru edo beste izen batekin lortzen dela, eta han bai, akordio horretan ikustet, bi aldetatik, adar nagusiak aurre egin behar diete, da, segurtasuna, Europak behar du arkitektura berri bat, aipatutako leno segurtasun parametroetan, horrek ekarri behar dula, eta galdetu behar dela, zergatik ez dela berreskuratzen misileen inguruko akordio famatuak, Trumpen garaian bertan bera gelditu zena. Guazen Europar batera nun arma nuklearrak desagertzen direla, ez dena toki honetaz. Guazen ere gune militarrak ekialdeko muga horretatik urruntzeko. Azken finean, Errusiaz bada seguroa sentitzen, Errusiak bereak egingo ditu. Eta gauza bera esango nuke mendebaldeko herriek edo mendebaldeko estatu batzuek esaten dutena, ba, dago pentsatzen Baltikotaz eta Olakotaz. Orduan, hori ere, eta gero, importantea, gakua, Ukraina, zer egiten dute ukrainarrek, ez zer egingo dugu Ukrainarekin, hori ere askotan esaten dute, ez? Zer, izan behar direla sujetoak, eta sujeto horretan da, berriro diot, sinatzen dana bete behar dala. Ba, Ukrainak ere ez du bete, izan, ez da berme egileak egon horren atzean, ez nazioarteko instituzioen aldetik, ez akordioiek sinatu zutenaren aldetik, badirudi oraingo gerla honen atarian geundela, egon zirela bestelako urrats batzuk deseskalatzearen alde, edo balizko deseskalatze baten alde. Eta horiek izan ziren diplomatikoki egin ziren gestio batzuk, hain zuzen ere, Errusiar gobernuaren aldetik proposamen berri batekin, beraz, esan nahi dudana da, Minskeko akordioak paper guztia dirudite, eta ez dakit nola esan, kategoria berri bat sartzen da eskenatokian, beti egon dena, baina orain ja formulatuta, eta da, NATO-ren zabalkundearen barruan kokatzen dena, eta da, Ukraina NATO-kide edo balizko NATO-kide izatea. Orduan, gaur egun daukagun kolapsoaren aurrean, zein izan zitezken balizko soluzio bideak, erran nahi dut. Hasi da uste dut atzo, hasi zerela jadanik hitz egiten, Estatu Batuek ez zutela aurre ikusten NATO-kide bilakatzea Ukraina datozen 25 urte barru arte, eta batzuk jadani proposatzen dute moratoria baten posibilitatea. Zein izan daitezke ondorengo, ez daukagu bola magiko bat, baina zein izan daitezke ondorengo agertokiak? Bueno, gauza bada nahi duguna, eta hil horretatik dator, argi eta garbi, gero beste gauza bat izango da errealitatea. Aipatzen duzuna, hau, bueno, azken mugimendu militarrak hasi baino lehen, ofizialki Joe Bidenek berak esan zuen Ukraina hurrengo 10 urteetan gutxienez ez zala sartuko NATO-n.
beste batzuek, estatu batuetan esatu zuten, segurazki 25 urte pasa eta gero oraindik ere NATO kidea ez zala izango. Zer gertatzen da? Ba, bueno, Errusiak batzekin hori. Baina Errusiak nahi zituen olako adierazpenak idatziz. Eta gero, hori momentu honetan NATOkoek ezin zuten ez da ere idatziz. Eman, bitxia da, zeren gatazka gordintasunean hasi baino lehen, Errusiak onartzen zuen, eta horregatik pixka deskoloke ez, haien jarrerarekin, ba, garaipen importanteak emandak zeuden. Bata, 30 urte hauetan, lehenengo aldia, era serioetan, bi presidenten, Estatu Batuetako eta Errusiako presidenten artean, mai batean eseri ziren, negoziatzen egon ziren, eta komatxo tartean, sasi akordio batzuetara ere iristeko pres zeuden. Adibidez, misiletaz berreskuratzeko aukera ere mai gainean zegoen eta bi parte bat egin zuten. Baina, nik esango nuke eta horregatik ere gako zergatik honean iritsi gara. Bueno, konspirazioetaz ez dut sinisten, baina egia da badaudela hortik beste interesak. Eta hori da, hori beti esaten da, nork aterako da garaile, edo nork aterako ditu etekin ekonomikoa adibidez olako egoeretan. Baina hori zuen esku izango dela segura eski. Baina Rusiaren kasuan, argi dago, hainbeste hor dagok eta hainbeste enbidoak botaz gero, ezin zuela hola, sin más, atzera egin. Hori bluff bat izango zan, eta nazioarte mailan oso oso ikututa aterako zan. Horrek ez du esan nahi hori zuzena denik, egin duena, baina bai da errealitatea. Eta Estatu Batuaren aldetik, ba bueno, ba badaude beste interesak ere, ba tentsionamendu hori mantentzeko. Lehen aipatu dudan bezala, interesatzen zaio Europan berriro ere kokatzea gune pixkat segurtasun inguruko gune bat segurtasun eza azaltzeko. Eta berriro zentralidadea hortik kokatzea, eta ez Euroasian adibidez. Baina adibidez, zuk esaten duzun horren ildotik, aditu batzu justu kontrako esaten dute. Esaten dute, Europar Batasunean eta gaur eguneko Europan jadanik Estatu Batuek badaukate edapen eta zabalkunde gogor bat, eta horri deitzen diote sakontasun estrategikoa, eta beraz, horretara dedikatu baino, Estatu Batuek nahiago dutela Asiara begira jartzea, Errusia potentzia regionaltzat jotzen dugulako, eta benetako arerio edo etzai ekonomiko, finantziero eta militarra txina delako. Beraz, nire galdera da, zer nolako lotura dagoen gaur ikusten ari garena Txina eta Rusiaren arteko lehian? Bai, lehenengo zatiaz, guztiz ados, baina ezin dugu ahaztu NATOren egoera oso kaskarra zan. Ja, Trumpen garaian, hemen irakurri dugu asko bat Trumpen egindako kristonak, baina Trumpek esaten zuen, hemen NATOko kidek, egin bat Europar kidek, bat Trumpetan ibiltzen ziren, ez zuten jarri behar zuten dirua. Eta haiek bai. Eta horregatik tentsionamendu da, barne krisik bak zegoen NATOren barnean. Horrekin batera, Europar Batasunaren aldetik, gehien bat Estatu Frantziarra eta posible esan, igual Alemania, momentu puntual batean pres zeuden ejertzito europearra ala edo nola jorratzeko. Hori da, benetazko gabezia, Europar Batasuna bere kabuz potentzia bat izateko munduan, ekonomikoki bazara, militarki ere egon behar zara. Eta gaur egun, potentzia hori da NATO, eta ez da Europar Batasuna. Orduan, mugimenduenekin egia da, Estatu Batuak badaki, eta nik uste NATOk ere oso ondo daki, momentu honetan bi frente irikitzen baldin badira, oso larria izango zen egoera haientzat ere. Pentsa, Taiwanen edo ego Txinaren itxaso horretan sortzen dela gatazka militar bat. Nola egingo du NATOk Europa mantentzeko gaur egungo pultsoa militarki eta baita ere zonalde horre. Hori bai izango zen munduko hirugarren gerra mundiala. Argi eta garbi. Eta niretzat badago beste konzeptu, ez? Eta da Txinatik bultzatzen ari den bide berria. Bide berria ekonomiko, militarra, influentziaz, ruta dela seda deitzen dana, ez bai itxasoz eta bai lurrez. Eta horrek markatzen du, hori beste errealitate sozioekonomiko bat munduan, eta zentralidadea jartzen da beste toki batean. Garai batean zen, Saingaiko kooperazio erakundea. Bai. Gero ja, sortzen ari dira toki askotan ere beste erakundeak. Eta horrek ematen dio kriston aterpea.
Eta Rusia eta Txinaren arteko harremanak, Txina da, argi daukagu, eh? Osea, Txina ez da eskontzen inorrekin. Eta suposatzen de potentzia nagusi beze baula izan behar dela. Baina argi dago, ba, Euroasia aipatzen dugunean inbeste, teoria horiek nazioarteko harremanetan, azken boladan kriston bultzaka da, jaso du. Eta horregatik ere, ulertu behar dela puntu batean, ba, NATO eta Estatu Batuaren deskoloke. Relatiboa, eh? Baina deskoloke. Eta horregatik, Txina eta Errusiaren arteko etorkizunean egongo diren edo ez diren egongo harremanak baldintzatuko du zeharo sortuko den edo den sortuko orden berria. Baina hor adibidez, egon zen saiakera bat jadanik Obama presidente izan zenean, Zetasko korridorea deitzen den proiektu ekonomiko eta kultural horren baitan pitzadura bat egitea, eta ASEAN deitzen den erakunde, integrazio erakundea martxan jartzea. Eta badirudi hori pikutara edo bederen aula ahuldu dela, hain zuzen ere, Zetako korridorea sostengatzen duen funtsa edo inbertsio bankuak, bankuaren barruan Europar Batasuneko estatuak ere daudelako. Baina ni galdera bat egin nahi dizut. Zen, zuri entzun da burura etorri zait Nazio Batuetako asanbladan, ezakit ikusi duzuen, baina oso bosketa kuriosoa gertatu da. Beti pentsatu dugu mundua bi bloketan banatuta zegoela, imperialista hutsak, eta garai batean ideologikoki ezberdinak zirenak, baina gaur egun esan dezakegu kapitalismo horren baitan ematen ari dela kapitalismo kudeatzeko manera ezberdinak, baina merkatu ekonomiaren barruan kokatzen direla aktore guztiak. Eta oso kuriosoa izan da Nazio Batuetako asanbladan egondako bozketa. Hain zuzen ere, Txinak ez duelako Errusia bozkatu, eta Txina aste batean Errusiari buruz hartu diren erabakien karira astenitu egin da. Argazki horrek definitzen du mundu berri bat, argazki horrek azpimarratzen du orden berria jadanik Asian kokatua dela, eta Txinak badaukala aski nortasun politiko, militar eta ekonomikoa nahi dituen erabakiak hartzeko eta aktore importante bat izateko, edo potentzia, ez dakit hegemoniko, zen ez dute hori defendatzen, baino... Bai, bitxia da, ez? Estatu Batuetatik, aspalditik, planteatu dute Txinarekiko jebi taldea osatzeko. Ia ez da, G8, ez G7, da jebi. Eta, klaro, Estatu Batuak eta Txina. Beti bezala, gure eurozentrismotik aztertzen ditugu errealitateak, eta ez dugu ondo barneratzen Txinaren mentalitatea. Apurtzen dizkigute gure parametroak eta gure eskemak. Orduan, haiek, txinatarrak, ez daukate presarik. Askok esaten dute, Txina izango da etorkizunean munduko potentzia, Txina izan zen kriston potentzia bere garaian, gertatzen da, ba, gure historietan apenas azaldu da, eta berriro izango da, eta bada jadanik. Bada gainera esparru guztietan, gehien bat ekonomikoa. Aipatutako makroproiektu horretan, izugarrizko mugimenduak egiten ari direla. Osea, gaitasuna izango du laizter, horrek, osea, a ber, gaitasuna, ez du esan nahi, kriston loreak bota behar zaio lako produktuari, zeren herriek ere pailatzen dute kriston ondorio txarrak. Baina, adibidez, Afrikan, laizter lotuko da bi itsasoren arteko puntak. Ferrokarriles. Eta izango da Txinaren proiektua. Jasita dago, laizter erdian, ez, kokatuko dira. Gaudu hitz egiten Afrikataz. Txina bada potentzia. Eta Estatu Batuak badaki potentzia dela, baina Txinare zaio interesatzen bere etorkizuna lotzea. Ez Rusiarekin, ez Estatu Batuetan, Estatu Batuerarekin, inorrekin. Berak bere bidea egingo du. Eta haiek beti esaten du, harremanak onak haien interesaren arira denekin. Osa, beste paradigma berri bat sortzen dela, ez daude bipolo. Ez daude, egongo dira, nik esango nuke, potentzia nagusiak izango direnak, eskala desberdinetan kokatuak, badaude ere gaur egun eskualdeko potentziak, eta horiek ere badituzte potere askok eta askok, eta baldintzatzeko aukerak ere gaur egungo mundua, nago pentsatz, adibidez, ez? Iran eta Arabia Saudita hitz egiten baldin badegu, gu eskualdeko potentziak gai dira, gaur egun, hankasgora jartzeko mundu oso ere. Badakit denboraz justo gabiltza, orduan
buelta gaitezen pizkat Errusiako eta Ukrania Errusiako eraso militarrera eta ni galdera oso ezakit gertukoa bota nahi nizun eta da zer gertatzen ari da ezkerraren barruan Errusia eta Ukrainiako gerla honen ondoran zen egun hauetan burura etorri zait Rosa Luxemburgoren ideia alegia pakeari buruzko ideia eta berak erraiten zuen langileen arteko elkartasuna zela pakea urrazteko modurik errezena eta ikusten ari gara ezkerraren sektore batzuetatik arma igortzearen alde gaudela eta beraz non geratu da ezkerraren autodeterminazioaren aldeko aldarrikapena, herrien buru jabetzen aldarrikapena? Ezkerra zer den, hori da benetazko galdera, ez? Gaur egun nola kokatzen da ezkerra, zer den ezkerra, berpentsatu behar dala edo ez zer den ezkerra, nik uste badaukagu ba, zutabe edo parametro amankomunak, ia gehienok, ba, ezkerrak sentitzen garenok, ba, esateko zer nolakoak, aipatu duzun guztiak errealitate bat da, ezkerrak ditu beti betzela kontraesan izugarriak, hori ez da ona, baina ez da txarra ere, ba, kontraesanak dituzuen bitartean bizirik zaude, eta ez da gutxi, baina bai da haulezi izugarria. Eta niretzat da, puntu batean, eta Ukrainataz nago pentsatzen ez, ba, topikoak, klitxe askotan murgiltzen gara, ez gaude 70garren geopolitikaz munduko errealitate batean. Horrek ez du esan nahi, garai hartako zutabe ideologikoak baztertu behar direla, ezker ikuspegi batetik, baina eraberean ikusten da ba, haulezia benetazko diskursoa zabaltzeko. Etxai asko dituzu. Momentu honetan Ukrainetaz hitz egiteko mendebaldean era libre batean oso zaila da. Komunikabide hegemonikoek markatzen dute politika bat, nun ezkerrak ez dauka abotzik. Sare sozialak sentitzen dut, baina niri kosta egiten zait, benetazko ikuspegi ezkertiar zabaltzeko aukera izateko. Kosta. Orduan, ezkerraren paper hori izan behar dela, ezin da bat egin gaur egungo estrategia armamentistikoarekin. Hau da, zuari gasolina botatze bezala izango dela. Hillary Clinton aipatu duena, ez? Eta oso bitxia da, baina Afganistanen gatazketan ba, hori da irtenbidea Ukrainan, hau da, populazio hori armak eman, eta populazio erresistentzia bultzatu, erresistentzia armatua, claro, nun bukatzen dira gero arma horiek. Gaur egun ikusi izan dugun, eskumuturreko batailoiak juten ari dira bolondrez bezala Ukrainara, arma horiek, eta posible da gero salmentetan erostea, hau da, ez da mundu seguruago izango olako estrategiarekin, eta gero ikuspegi ekonomiko, sozial eta politiko batetik ezkerra oso ikututa aterako dela olako guneetan, eta aipatu duzuna, ikuspegi ekonomiko batetik, hemen, mendebaldean gaudenok, eta ezkertiar sentitzen garenok, kontutan hartu behar dela, gatazkau ez da bakarrik Ukrainetaz. Gatazkau da munduko orden berritaz hitz egiteko aukera emango diguna, baina hemen osatuko den errealitatea askoz konplexuago izango da, eta langileok, pairatuko dugu ondoriok oso larriak, ez bihar ez etzi, baina hemendik laizterrera. Nori eman buelta hori? Ba, nik uste dut, langileen arteko, herrien arteko elkartasuna eta olako mugimenduak. Eta berplanteatu, inungo lotzarik eta inungo konpletsurik gabe, benetan sinisten dugun parametro ezkertiar publikoki. Bueno, eskerrik asko, Txente, bukatu baino lehen, ni bai azpimarratu nahi nuke, Iratxar Fundazioa, alegia sortuko fundazioa, Europako nazioarteko fundazio sare batetan dagoela. Fundazio horretan ezker iturriz edo iturburu ezberdinetako ezkerrak badago eta adostu dugu manifestu bat. Manifestu horrek hainbat punto ditu eta nire gustatuko litzaidake bukatzea manifestu horrek azpimarratzen dituen bi ideiekin, batez ere etorkizunari begirako elemento positibo eta bide positibo zehazten duelako. Eta bi elemento horiek dira, lehena, gerla,
stop, gerla, geratzea, eta eta herrien buru jabetza azpimarratzea eta errespetatzea. Bigarren elemento importantea da, segurtasuna zer dan. Segurtasun kontzeptua, uste dut Rosa Luxemburgori buruz hitz egin dugula, feminismoak erakutsi digu segurtasuna ez dela soilik zerbaiten lurraldetasun baten defentsa, baizik eta baita ere, pertsonen bizitza eta duintasunaren errespetoa, beraz, segurtasun kontzeptu integrala. Beste elemento importante bat ere segurtasun horren baitan da, segurtasun kontinentala, Europaren kasuan, txoko guztiak lasai eta seguru sentei daitezen, eta azkenean eskatzen duguna da, Europar Batasunak bakeari eta segurtasun kolektiboari buruzko konferentzia bat. Konferentzia horren bitartekariak izan daitezela bai OSCE edo euskeraz ESLA deitzen duguna eta Nazio Batuen marko legala. Eta denen artean eskatzen duguna batipat armagabetze multilaterala eta globalari buruzko negoziazioi aurre eta bultzatzea eta batipat populazioak horren aldeko mobilizapenak egitea. Beraz, eskerrik asko gure saioan parte hartzeagatik eta segituko dugu bestelako iratzar kafeekin, zalantzak argituz, gogoetak eginez, eta bueno, badaukagu bidea eta badaukagu zer egin.